Berritxu biziak, polititxuziak, argalodi ilun argi altu basuak. Hilbarri eta itxu, gure edo mutuak, denak ezberdinak eskubide berberak, gorputz eta izaera bakarreko gaku. Berritxu biziak, polititxuziak, argalodi ilun argi altu basuak. Hilbarri eta itxu, gure edo mutuak, denak ezberdinak eskubide berberak, gorputz eta izaera bakarreko gaku, nor bere burua maitatu. Nik badakit zer nahi dudan, zer egingo dudan, aukera nira izango da. Nire gorputza da, asketa librea, nahi dudan moduan, maite dudan munduan. Nire gorputza da, asketa librea, nahi dudan moduan, maite dudan munduan. Kartu sentitu, nahi duzunarekin, zelagunekin batu aukera zeukegin. Zure desiotan, zaletasunekin, aurrera egin maitat zaituztenekin. Gorputz eta izaera bakarreko gaku, nor bere burua maitatu. Nik badakit zer nahi dudan, zer egingo dudan, bidean nira izango da. Nire gorputza da, asketa librea, nahi dudan moduan, maite dudan munduan. Nire gorputza da, asketa librea, nahi dudan moduan, maite dudan munduan. Nire gorputza da, asketa librea, nahi dudan moduan, maite dudan munduan. Nire gorputza da, asketa librea, nahi dudan moduan, maite dudan munduan. Nire gorputza da, asketa librea, nahi dudan moduan, maite dudan munduan. Nire gorputza da. Berritxu biziak, polititxuziak, argalodi ilun argi altu basuak. Hilbarri eta itxu, gure edo mutuak, denak ezberdinak eskubide berberak, gorputz eta izaera bakarreko gaku, nor bere burua maitatu. Nik badakit zer nahi dudan, zer egingo dudan, aukera nira izango da. Nire gorputza da, asketa librea,
Ikutu ilea. Denak ezberdinak eskubide Begiak. berberak, gorputz eta izaera Sudurra. bakarreko gaku. Norbere Belarriak. mailatu. Belarriak. Nik badakit zer nahi Ahoa. dut, zer egingo dudan. Atera mingaina. Oso ondo, Albert. Nire gorputza da. Eskuak. Asketan Oinak. nahi dudan moduan. Sudurra. Sabela. Titiak. Nire Ipurdia. Poronpompo. Txokolatea. Gozoa. Berriro. Gozoa. Jajan duzu? Hiru. Limoia ez zait gustatzen. Oinaren soinuak, please. Oinaren soinuak. Oinaren soinuak. Eta skubidubidubidubidu. Begien soinuak. Begien soinuak. Begien soinuak. Eta skubidubidubidubidu. Eskuen soinuak. Please, plus. Eskuen soinuak. Eskuen soinuak. Eta skubidubidubidubidu. Belarrien soinuak dilindalan. Belarriaren soinuak dilindalan. Belarriaren soinuak dilindalan. Eta skubidubidubidubidu. Ahoaren soinuak. Ahoaren soinuak. Ahoaren soinuak. Eta skubidubidubidu. Oso ondo! Prest zaude? Dilan, emango dizkizut, 3 gauza eta asmatu behar duzu, bale? Gauza bat da, belakria esponja. Beste bat da, hostoa, la hoja del árbol, eta azkena papela, bale? Ia, a ber, hau zer da, Dilan? Esponja, belakria, oso ondo. Dilan, hau zer da? Hostoa, oso eta azkena, zer da? Papela, oso entzumena landuko dugu, bale? Esan behar didazu. Maraka, triangelua edo kaskabelak diren, bai? Prest? Zer da? Maraka, oso ondo. Kaskabel. Eta berau? Itxaron, Itxaron ez dut jo? Oso ondo, triangelua, txalo bero bat! Berritxu biziak, polititxuziak, argal